Hauteskunden aurretik porrak egin dituzten kuadrietan, garbi azaltzen ziren atzo arte zeintzu ziren arretagune nagusiak. Ea aldaketak eutxiko zion Nafarroan, eta horrekin batera, ea Asironek eutxiko zion Iruñan. Ea Miren Larreonek, azken orduko inkestek zioten moduan, lortuko zuen hautagaitzarik bozkatuena izatea Gasteizen, eta ea balantzaren zein aldetara eroriko zen indar nagusikoa Gipuzkoan. Bakoitzak nahi beste nabardura erantziko zizkion gero, baina oroar, hoi ez ziren jakimina handien eragiten zuten puntuak. Eta emaitza jasota, garbi geratu dira erantzunak. Hegalaldi motzeko hegazti izan da aldaketa. Ez uste handia eman zuen duela lau urte, batez ere Podemosen bat-bateko azkeundari esker. Eta alderdi horren pusika ia guztiz ustuta, bat ere aukerari gabe geratu da beste gobernu bat osatzeko. Navarra Sumak bai lortu du eskuinen batuketari etekin ateratzea, bai botoetan eta baita ordezkaritzan ere. Eta erne, oraindik beste diputatu gehiago lor ditzake, zeren une honetan eta atzerriko botoen esperoan, 24 boto besterik ez dizkio ateratzen EH Bilduk azken diputatua lortzeko lehian. Eta hori gutxi baliz bezala, Ezkerra 103ko ordezkaritzaren muga-mugan dago, eta ez litzateke horren harrigarria, hortik bera jetxi, eta legeak agintzen duen 100ko minimo horretatik jeistea. Kasu horretan, daukan diputatu bakarra galduko luke. Asironek ere ezin izan dio Iruñeko alkatetzari eutxi. Lan handia eta emaitza nabarmen onak atera ditu EH Bilduren alkate gaiak, 11.000 botoetan ondu du duela la urtekoa. Baina hala ere ezin izan du ezer egin Navarra Sumaren tsunamiari aurre egiteko. Horrekin batera, Ezker Espainiarreko alderdien sakabanaketak sekulako kaltea egin dio aldaketari Nafarriri buruan. 8.000 boto geratu baitira ordezkaritzari gabe bertan. Gipuzkoan eta Gasteizen EAJ nagusi. Hauteskundetik hauteskundera pilatzen segitzen dute jeltzaleek botere instituzionala eta botoak, eta haien sabaia puskatzen segitzen dute. Zaila dirudi aurreikustea ea joera hori, mugara iritsi den edo ez. Botoak nondik lortzen dituen zaila da asmatzen ere. Gasteizen kasuan pentsa daiteke aurreko bozetan, Peperi bozkatu zioten askok eskaini diotela babesa urtarani. Baina Gipuzkoaren kasuan 2.000 boto bakarrik galdu ditu Pepek, eta EAJak 18.000 irabazi. EH Bilduk ere gorakada handia izan du herrialde horretan, baina urruti dauka lehiakide jeltzalea. Edonola ere, esan daiteke EH Bilduren arriskuaren aurrean Sabinetxea diseinatutako kanpainatik etekina atera duela EAJak, eta beharra handiena izan duen udalerrietan jaso duela horri aurre egiteko erantzuneko botoa. Gasteiz da horren eredu, baina ez bakarra. Hor daude Tolosa eta Arrasateren kasuak ere, zeinetan EH Bildu gorakada handia edukiarren ezin izan duen EAJ gainditu, arkeren nabarmen gora egin duelako. Azkenik, hauteskundetako ondorio nagusiak. Nafarroak atzera egingo duela. Zalantza da ea oso atzera egingo duen, Navarra Sumaren gobernu atzerakoi eta Espainiar zale baten bidez, edo ez horren beste atzera, PSN buru luken eta gero abaizen Podemosek sustengatuko luken gobernu batekin. Araba, Bizkai eta Gipuzkoaren kasuan ondorio nabarmenetako bat izan daiteke, Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak udazkenerako aurreratzea. EAJak eta PSek eskura izan dezaketelako orain falta duten gehiengo parlamentarioa.